Arratsaldeon lagunok, eta mi esker Euskal Herria Bilduren ekitaldi honetara hurbildu zareten guztiei. Abian da Euskal Herria Bildu. Indartsu eta gogoz iritsi gara kanpaina amaiera honetara. Milaka eta milaka izan gara, herriz herri eta auzoz auzo, Euskal Herria Bilduren mezua lau haizeetara zabaldu dugunok. Mezu argi bezain sakona. Politika egiteko eredua aldatzera atorren proiektua da Euskal Herria Bildu. Herritarrak, eskubideak eta justizia soziala bere jardunaren ardatzean kokatzen dituen egitasmoa. Soluzioak aurkeztu dizkiogu Euskal Herriari. Larrialdi egoera honi justizia sozialaren ikuspegitik aurre egiteko soluzioak. Soluzioak zure esku daude. Es tu momento. Es nuestro momento. Baina gureak hitzak baino askoz gehiago dira. Guk esaten duguna bete egiten dugu. Eta horren adibide dugu Donostia. Aldaketa abian da Donostian. Politika egiteko beste eredua abian da Donostian. Eta norro beto ekitaldi hau irekitzeko gure alkatea baino. Zuekin, Juan Carlos Izagirre. Beste batzuk itzen behar dutela hemen, hori bai ongi etorri hemen zerrendak ire guztiei, batzuk Donostia da zarete, baina beste batzuk beste nubaitekoak eta ongi etorri adana. Atzo esan ziate, niz batzuk bota behar ditula hemen, eta, bueno, zer esango dugu, zer ez duen esango, eta goratu nintzen, orain dela urte eta erdi, gu kampainan ibili ginen ian, Martin Garitanoi, hemen dagoena, entzundako esali batetaz. Esan zigun, Bilduren, o abiatzen genuen, lasterketa hori, langaz betetako lasterketa bat izango zala. Eta gutxienez, lau langa bagenituela. Lehenengoa zan, ezberdinen artean, adostasuna lortu. Eta hura, gainditu genuen. Eta oraindik, hobetzen ari gera. Bigarrena zan, aurkezteko aukera ukitzia. Demokrazi bat dian, oinarrizko kontzeptua, baino badakigu, non gauden. Hura ere, gainditu genuen. Hirugarrena zan, autontziak botoz, Bilduren botoz betetzea, irabaztea. Hura ere, gainditu genuen. Eta laugarrena zan, gobernatzea. Eta gobernatzen ari gara Gipuzkoan, gobernatzen ari gara hiri askotan, gobernatzen ari gara Donostian. Eta gainera, eta hemen aipatu da, hitza betetzen dugula Bildukook eta noski EH Bildukook ere bai. Eta gobernatzen ari gara, gobernatu behar genuen bezala, esan genuen nola gobernatu behar genuen eta horrela xeari gara. Behetik gora esate genuen, herriarekin, herritarrei kaso eginez, eta ez beste presio finanziero edo inmobiliariako presioei. Eta hori egiten ari gara hainbat eta hainbat udalerri eta Gipuzkoan, eta horrela egingo dute Eusko Jaurlaritzan Lauren Mintegi lehendakaria dagoenean. Gertutasuna, gertutasuna izango genuela herritarrekin, eta horrelari gara egiten, gardentasunez, eta horrelari gara egiten, ezkerreko politika eginez, beti jakinda non murriztu egiteken, baino non ez, eta pertsonetan pentsatu zein goenuela politika, eta ez porlanetan, eta horrela egiten ari gara.
eta normalizazio politikoa babestuz eta politika abertzale eta soberanista bat aurrera eramaten. Krisi ekonomiko batean iritsi ginen. Ez genekila kudeatzen esaten ziguten oso gaizki kudeatu duten batzuek. Eta gu ondo kudeatu dugu. Ondo kudeatzen ari gera eta ondo kudeatuko da Eusko Jaurlaritza lortzen dugunean. Eta garbi izan genuen bi modelo daude, beraiena eta gurea. Eta oraingo honetan ere gurearen alde apostu egin behar dugu noski. Eta beraiek daude nervioso. Nervioso daude ikusten dutelako badakigulako egiten eta demostratzen ari garelako badagola politika egiteko beste eredu bat gurea. Momentu honetan EH Bildu ordezkatzen duena. Martini, oain dala urtetardi, esan nion lau langa baino beste bat behintzat gehiago badago. Bosgarren langa. Eta orain lortuko duguna da. Bosgarren langa izango da Euskal Herri independiente eta euskalduna bat. Izango da Euskal Herriak non preso eta refusatu guzti bere etxean egongo dena. Euskal Herri horretan, ezberdinen arteko elkarbizitza normalizatua egongo da. Pertsona guztiek bere eskubideak bermatu bat ubiko dutena, eta Euskal Herriak ere bai. Hau lortzeko, bosgarren langa hau, ezinbestekoa, igandean, EH Bildu bozkatzea. Eta bi egun besterik ez dira falta. Eta nik uste azkeneko esfortzu bat egin behar dugula donok. Etxean, antokin, lagun artean, boto guztik hartu eta eraman behar ditugu hautsontzietara. Bukatzeko, garai berriak iristen diela Euskal Herrira esaten ari gara, zertaz ari ginean banekin, gutxi gora bera, baina momentu honetan, ena izaien normalizazio prozesuaz, ez edo politika egiteko beste modu batetaz. Garai berriak iritsi dira da, nik kontuatu ditzan aurreko larun batean beke. Bitin batean, biolineak, pianoak, gaur hemen arpa, bertsolariak ikusi dugu prosa irakurtzen, garai berriak iritsi dira. Eta moda honi jarraituz, ba, asko maitetzen dugun bertsolari batekin, olerki txiki bat egin dugu, eta ni ere, ba, moda ona zeritu, ba, biatu nengo dezuen permisuari. Hormak ez daka, imaginatu hor fondoan doi upolit bat, eta ni izan egin dira. Lur, eman korra, Euskal Herria. Txuri bentzan, grisan, urte askotan. Izerdiz, Markos, Maitasunez, Bizipozez, gure estatu dugun lurra. Etorkizunaren hasiak erein ditugu lorategian. Lorategia ondatu nahi izan dute. Zapalduz, idortuz, agortuz, gu berriz, erein eta ere. Eta loratzen hasia da, milaka koloreko udaberria. Indarrez, luzarra irautzen, arnaz berritzen. Lehengo lore sortak bildu ditugu. Halako indarrak, sakabanatu dizkigu lugure loreak. Valdemoro, Logroño, Soto del Real, Paris, eta Arantzago, Venezuela, Mexiko, Cabo Verde. Udaberriak aurrera egingo du. Lore guztiak bilduko ditugu etxeko hueltan. Ilusioaren eta itxaropenaren lore zainak gara. Gero eta kolore gehiago ederragoa izango da gurea. Etorkizuna ere lurra maitatu. Loreak moztuko dituzte agian, baina ez dute udaberria geldituko. Eskerrik asko.